Humanity and Music Mondragon taldetik antolatu den egitasmo bat da, bai. Eta nahi izan dena da artearen bitartez edo musikaren bitartez kontatzea, gizarteari, hemengo gizarteari, gure esperientzia kooperatiboa zein den. Egitasmo antolatzeko ardura Oñatiko kooperatiboa hartu du, bai. Eta hemen gauzena dira, MU enpresagintza, lana, eta Fagor Industrial eta Ulma taldea, bai. Orduan abestiak eta egindakoak hartu, baina hemengo abesletzakin eta hemengo bertsolariekin eta Oñatiari bai eta hemengo kooperatibekin esatu demoen protagonismoa emunaz. Proiektu interkooperatibo hau izan dela, kooperatiba desberdinok ardura hartuta egin dugun elkarlanaren emaitza, ez? Bakoitzak ardura desberdinak hartu ditugu eta ekimena Ondo Foundation, egitura poli bat egin saiatu gara. Azkenian politena da proiektu interkooperatibo dela eta batez be herrikoia. Hau da, herritik herrixandako. Eta orduan gure geike herritar danak animau, kooperatibismoa sentiu eta bizidun danok momentu eder bat pasaiteko igande hontan.